Normalean albiste izaten da edo sari bat eman diotelago, gutxitan. Edo arazoren bat izan duelago norbaitekin, ez? Eta ba bai, batzuk pentsatzen dute kazetariari gustatzen zaiola protagonismo hori eta uste dut oso desatsegina dela eta ez dela bat ere gustatzen. Eta horrek mai gainean jartzen du, ba, kazetariak askotan lan deserosoa egiten dutenak botere politikoarentzat edo dena delakoarentzat jomuga direla. Jomuga eta orain hemen hitz egiten ari gaizun batetaz eta ez doa inora. Eta epaiketa bat egongo da eta hor defendituko dugu gure burua eta esango dugu egia. Baina iaz uste 80 kazetari hil zituztela mundu osoan, beraien lanagatik, ez? Orduan bai, zoritxarrez, areago zen ari den fenomeno bat da, kazetarien aurka egitearena. Bai, beraiek diote esatea, identifikazio hori egin zutela. Euskaraz hitz egiteatik edo euskaraz hitz egiteko eskatzeagatik, beraien aurkako irain bat dela, ez? Eta, hor dago, kontua. Bideoan nahiko garbi ikusten da zer gertatu zen eta hori hizkuntza gatazka bat egon zela eta identifikazio hori kontestu hortan eman zala. Eneka Alvarezek ez zuen oztopatu ezer, zeren ja identifikatuta zeuden, eta hor egon zen hizkuntza gatazka bat, eta horren arira identifikatu zuten. Eta hori hola ulertu genuen hor geunden guztiok, eta hola ulertu dugu bideoa ikusi dugun guztiok. Nik uste dut euskaldunok badakigula holako gozak gertatzen direla, ez gaudela oso ohituta salatzen, ez? Oso barneratuta dakagula mendeetako hori, ez? Euskaraz hitz egitea berago dagoela edo euskaraz tinko edo alduntzea arazo iturri bat izan daitekeela autoridadeekin hitz egiteakoan. Baina bai, holakoak esan zizkion, bende, me da igual que hables en castellano en euskera, que te voy a identificar aquí o en base, o me estás entendiendo perfectamente, edo holakoak eta hori pues esatea polizia batek nun legez jasotzen den herritarrak eskubidea duela berak hautatzen duen hizkuntzan tratua izateko eta nun hor ondoan zegoen ertzain bat euskaraztekien azkenean berak interbenitu zula egoera desblokeatzeko, ba bai gertatu zen eta nik uste dut pues lekukotzak eta badaude ertzaintzak barkamena eskatu zuen hor neurri batzuk ez dakit nola esan lanketa bat merezi du, jende batek behar du lanketa bat. Ez gehola, ez dela inditzakegu euskaraldiak eta dena helakoak, baina hor barruan lana desentekoa dago batzuekin behintzat. Buelta bat behar dula, noski baietz, guztiak. Osea, baldin badegu, esan badegu ziklo historiko bat amaitu dela Euskal Herrian, gustatu edo ez, meizki aldatu da, ez? Pasatu da hemen Euskal Herrian 50 urteko borroka armatua, baina lehenago diktadura bat, eta ez dakit zer, eta garaiak doaz aldatzen, eta gu gera gaur egungo seme alabak, eta 2019an bizi geha. Gauzak aldatzen jo marko dira hor ere bai, ez? Eta polizia eredua hitz eginakoa, ez? Edo ezin da hitz egin. Edo dena da pina egiten da ez aldatzeko hemen kontuak eta hor daudenak ustea bere postuari. Horla baldin bada, urruntzen joango da, herritarrak administraziotik. Hori da hipokrisia izugarria, esatea ez dugu aplikatuko eta euskaraz dauzkat datuak, baina milaka aldiz aplikatzen da, zi astero ateratzen ditugu notiziak horri buruz. Bai, da benetan, takit, adibide bat, duen esaten da, Espainiatik inposatutako legeak, bale, hemen lege biltzarrak esaten du, ez dugu guk aplikatuko, eta hemengo barne sailburuak aplikatzen du, milaka aldiz, Nafarroan ere bai, milaka aldiz, zer da dator hori? Zigortu nahi dituzu hor daten gauzak, balea doz, ba, ez dakit, beste nola baitea akudeatu, ez edo? Ez que, erritarren ikuspegitik nahiko harrigarria da, Neko, txinezgarretasuna galtzen dute
orduan onartzen dituzten deklarazioek eta bar. Zer da den antzerki bat. Baina bai, identifikatu zuten ba, bertan iskanbila hori grabatzen hasi zen jende guztia sistematikoki argi eta garbi utziz beraien protokoloetan edo manualetan badagola noizbait edo zein polizia operazio grabatzen hasten den edonor identifikatu behar dute. Eta azkeneko urteetan hori ikusi da. Egin dezake proba edonork, eh? Legala da grabatzea, ba, grabatzen hasten zen momentuan, pum, askotan incluso gezurra izan dute. Esaten dute ezin dela grabatu, hori danean gezurra. Polizia, agenteei, deserosoa egiten bazaie, beren arpegiak ikustea, bideoetan edo argazkietan dabar, soluzio erresa dakate. Estali arpegiak eta fuera, tarazo gutxigo denentzat. Kontua da horrek ze irudi ematen duen, ez? Ja, bueno, hori da gure erazua. Eta ikusi ditut, eta batzutan gure sektorean ereko jendearekin eritu izan gehiatza egiten, ez? Saiatu izan zirelako, kazetarioi jartzen, arpegiak estali bar genituen lan hori. Orduan txakartatzen da, kalean hemen zerbait gertatzen da eta nik ezin momentuan igo zeren etxean jo behar naiz, arpegia tapatzen hasi behar naiz, eta gizeta, bi minutuko bideo bat editatzen pasabar ditut bost ordu. Eta ezin ez momentuan igo. Hori ez da, zilegi, beti izan da, nahi badezu arpegia ez ikustea, benetan zaten dut zintzo, kasetari bezala, pues, estali eta punto. Ez aio inori gustatzen bere lan fiskalizatua izatea. Baina uste hori dela gure lana. Nik uste guk argia bezala poliziatik arago, eh? Osea, gure lana dela askotan beste edabide handiek kontatu gabe uzten dutena eta gure irakurleentzat interesgarria dela uste deguna kontatzea. Eta horrek arazoak dakartzala? Pues batzutan bai. Hemen etxeontako veteranoek esaten dute independentzia garesti ordaintzen da, ez? Alde guztitatik. Ba, hoxe da, nagona.